Iepi. Ipa, zer? Zertuko zuen? Estebat, bisa ardo bizez. Bazkaltzeko, zere pasen gualtzeateo. Bazkaltzeko ez ezta? Bueno, bazkaldu, bestelak eo... Ta pikatzeko sos eskatu ezkeo? Bueno, urdeiazpiko pixat eta brava batzuk, atako zintzuzke, guztako pikatzeko? Urdeiazpiko razillo bat, brava razillo bat! Pinta horan zekak, No. Bueno, mutike, hemen txeba. Negu pixkat. Urdeiazpikoa. Hala, honein ba, Erra, gazik, Ta, anak egosi pizkat eskatu ezkeo? Bro, pikatzeko baldima, venga. Gaizun, Bai? eta izo anak egosi pizkat. Ta, honetako piterbete batzupe, berotuzuz. Oso no. Araki gozi razillo bat! Hartu ganetik, ez didesa baino, oiri bidan entxar. Beharrak egoa juk, atea pare gato. Oda, nago gautan, Bai. Situazion? Bai? Zu, atetzizun beste pixardo, favorez, beharko dugu pasatzeko ta. Ua zer da, arkumia? Bai, anaxea? Eskatu bat da, Urixat. Eskatu? Eta nik eta ezkeo. Horako, guaz pizkatetan. Bueno, kontuz beru edota, Aituta, nani, eta errontan, piston basu da, horrepatxo mendea. Eskatu bat, ezingo etxuga proba bat egon. Aizu, basur da pixka pikatzeko? razillo bat jarriko izuet? Asi, ba, basurde osua. Bizionako da, Bueno, pika guzio zer da. Kontua mezer, eska. Kontu bat zuena izango da... Berreunda berroita bost. Parez, etatzek hemen zoze pikatzia, Eskera, pika bakarrik ingo nahi. Andria, zein jaukat bazkaltzeko txien da. Bai, nire sozia da, mazteia, zekaten? Nahi, bako,